Ohitura den bezala, aste nagusi piratako lehen igande honetan erromeria ospatu dute. Aurten aldiz desberdina izan da. Urgul mendia itxita dagoenez, hemen kai inguruan egin behar izan dute eta. Donostia argienak gaur egundoko ajearekin esnatu dira, baina zuei ez zaizu edo nabari. Bueno, nabaritzea gauza bada, baina aje pixkatekin dana gauden ikuste dut. Hala ere gaur zuei dagokizu ez, Donostiako kaleak animatzea. Bai, hoxe gaur antolatzen da bere galean erromeria eguna zana, eta gaur egun, orain kale jira badakagu, gero men jolasak eta hasiko dira, eta gero ja atzalde partidan, beste erromeria badago, eta pixkatela egun guztiko historiak. Zenbagaren aldia da hemen egoten zaretela? Nik uste dago ja, laugarren urtea, laugarrena, seguro. Gaur ordea desberdina da, ibilbide aldatu egin da, Urgul mendia itxi dute. Ez dira Urguleko bista berdinak, baina portuko ibilbidera ez dago gaizki. Bai, pena, azkenean, gertatu zen istripuaren gatik eta udaletxeak moztu du guztia, baina azkenean hemen portuan antolatuko ditugu ekitaldi berdinak eta hoxe. Gero Urgulea joango gara guardi partia, baina gero bajatu eta kitxo. Hori, esaiaztu pixka bat zein den gaurko zuen plana. Bai, hain partezarretik portutik, gero partezarretik ibiliko gara, eta hemendik angora hilo 12 aldera, Urgulen gero dago, motako gaztelua aztanaren, Nafar gaztelua aztanaren inguruan balore eskaintza bat ingo dugu, gero beraka jetxi, eta 3 aldera umen jolasak hasiko dira, eta hortik aurrera ja bostetan erromeria, laiotz taldearekin. Oso ondo, jun daitezela gutxinaka Donostiarrak esnatzen, honek pena merezi du eta. Eba mirentxu joan zen eguzki bilan dartzara, maradun bikiniga eta maleta hartuta. Nik ez dakitzen dagoen kontentu gaumeak, ala zuek? Denok ez, pixkat rutinatik atatzeko, denok, bai. Ondo dago, ez da, umei begira antolatutako kofradiak edo egitasmoak egotea. Bai, azkenean azten nagusia luzea da, eta olako jolasak eta egotea, oso ondo dago, bai. Eta gainera bada garaia ere ez, etxeko txikiak ere protagonista bilakatzeko. Hori da, bai, hemen biltzen dira jolasean da, ondo. Normalean haiek izaten dira ez, gurasoen eskutik helduta doazenak eta gurasoen planetara moldatu behar direnak eta orain alderantziz gertatzen ari. Bai, goizetan izaten da hemen normalean jolasak eta izaten dira bestelare aurren egunak eta ondo dago bai. Oso ondo pasa. Asko. Zehingo det eba mirentxu gabe, bizirik nabil maiteote nauen galdezka, nire beharra duen bihotza duen datarka. Hemen txeguratzen daukagu piratean arrobia. Bai, gure pirata bihurriak eta gure pirata txikiak eta etorkizunan izango diren gure piratak. Polita ez da, inaurrak direnetik herritartasuna lankidetzarako balioak erakustea. Bai, eta gainera gero ez da ume gehiago eta ikusten dira oso kontentu daudela, oso pozik eta egia esan astea pixka gogorra, baino indarrak ematitu aurrera jarraitzeko eta oso pozik. Batitxe esaten genion zuek bai duzuela meritua, ez? Muxutruko egiten duzuen lana da eta gainera gustu handiz egiten duzuen lana. Bai, azkenean hori hola ondo goten naiz, eta azkenan eskertzen dut umeekin, nik ez dut besterik behar, azkenan
umeak ondo balin badaude, gustora, divertitzen, horrekin ja nahikoa eta soberan daukagu. Ziur hemendik urte batzuk askoz ere ezagunagoak izango zeratela Piruta Bihurriak eta askoz ere jendetsuagoa izango dela kofradia hau. Zorte hon. Eskerrik asko. Uste eta aurrak jolasan ikusi ditugula, baina zuek ez zerate animatu. Ni egia esan aurdu nago, eta, bueno, muitzeko tala pixkan traketx. Zenbagarren aldia da ona erromeria etortzen zaretela. Ba, lehen urtene bai etorri ginen, bai, eta oso ondo pasazuten, eta urten berriro animatu geha. Hemen bazkaltzeko asmoa duzu? Bai, ekarri dugu bazkaria etxetikan, eta asmoa bai bentsat. Eta arratsaldeari begira, ze plan? Ba, gero uste erromeria zerbait dagoela hemen, eta gero ondartzan bainotxo bat edo hartu, bero egiten dulako, eta ja etxaldea. Ondo, aprobetxatu eguraldiaz, aprobetxatu egunaz. Eskerrik asko. Esker. Bene, Iraia, gustora zaude hemen itzaletan. Bai, Bai? Jolasan ibilitzera zu Pirata Bihurrekin? bai, Bai. Eta esai guzu, ze plan daukazu gaurko? Ondo pasatzea ez da? bai, Janari etxetik ekarri duzu? bai, Zuk prestatu aldezu. ez, Amatxok edo aitatxok. aitatxo. Eta ze prestatu du? Oiasko eta xelom. Eta latua? Eta latu. Garrantzitsu naztu zaizu? Eta ja, bazkaldu duzu? Ez, Goseak azu ja? bai, Hale, ba, ea laizter bazkaltzen duzuen eta ondo pasa. bai. Naiz eta zuek isiluna izan, zuen munduko emakumeak. Euskadi tropikala. Neskaren lore bikini eguzkitan, aitonak larru gorritan, musean jolasten dira. Makala zure taulonbia apurtu da, ator zirtakia dantzatzera eta utzi pakian rokaputa. Euskadi tropikala, makia makala. Euskadi tropikala, Grezian bezala. Bueno, orain hemen edaten eta jaten ikusten zaituztegu, baina goizean dultzainerekin ez zaituztegu ikusi. Ez, berandu atera geha etxetik, zaitu geha urgulera igotzen, baina, bueno, itxita dago, eta azkenean nona etorri geha. Ez da berdina urgulen egin edo hemen egin. Ba ez, batez ere urgulen goian itzala dagolako, eta hemen ez dakit nola bazkalduko dugun eguzkitan, eguraldi ederra dugu, baina Urteroko plana da hau erromeriara etortzea. bai, bai. Eta gutxi gora bera, zenba jende biltzen zarete. Ba ez dakit. Gutxi gora bera urten bezala. Bai, edo igual gehiago, iaz, ez dakit. Akaso urgulera ezin igotze horrek ere eragina izan du, ez? Ba, segurazki, gero jende gehiago etorriko da, segurazki bazkaltzera eta atzaldean, eta bai. Hemen bazkalduko duzu orduan. Bai. Eta egunak irauten duen arte, ezta? Bai, bueno, arratzaldea hemen pasatuko dugu, bai. Gainera aurten, hori esan behar nintzunez, Pirata Bihurri esker aurrak ere entretenitu dituzue. Bai, oso ondo ari da pasatzen, eta hemen egongo geha. Familia guztiak ordan plana indadakazue? Bai, gero amoina ere etorriko da, izeba, denok bai. Oso ondo pasazazuela. Ia esker, berdin, agur. Hemen ez dugu janaririk ikusten. Ez dago, ta? Zalde zu azkaririk ekarri? Ez. Eta nolatan?
alper txamarrak jaiki geralako. Zazte asmoak azu, beste jartzeko asmoa? Ez dakigu indikan. Hemen bazkaltzeko asmoak azu? Printzipioz bai, baina ez dakigu, ziur zer ringo dugu. Bueno, behintzat eguna luzea da eta momentuz badakaz aprobetxatzeko denbora. Bai. Zuk erantzu? Bai. Ibilizera pirata bihurrekin jolasean? Ez. Ez. Ez zera animatu. Bueno, uste eta arratsaldean ere badago zer egiteko. Torriko gera. Bai? Bai. Oso, ondo ban, ondo pasa. Vale, mi esker. Euskadi